Jadanik goizeko 6etan hasi ziren deitzen, esaten ari ziren refugiatuak atxilotzen. Orduan gu ginen etxean, eta sentitu genuenean beko atea jotzen zutenean, ez genuen iriki, esan genuen, etorriko dira. Eta baino, pentsatzen dut, bizilaguna, irikitzuten portala, eta igo ziren, eta atea botatzeko iaia bi ate ziren, orduan denbora pizkat eraman zuten botatzeko. Eta sartu ziren ero bezala, sartu ziren pistolarekin, gu ginen Mari Carmenetani bi aurrekin, eta haiek oihukatzen nun dira gizonak, sartu ziren pistolekin eta begiratu zituzten gelak, berehala hasi ziren gauzak ateratzen, gizonak ez zirenan, harritzekoa zeren bi egun lehenago harrapatu zuten Santi, ez han beste etxe batean, baina orduan ze informazioa zuten etxea etortzeko, zituzten zerrenda batzuk, eta orduan poliziek bazuten atxilotzeko orden bat, izenik gabe. Orduan egiten zituzten fotokopiak, eta geltzen zuten izenik, baina inungo informazio gabe, eta hola, ikusten genuen nola sartzen ziren beste jende batzuk, beste refugiatuak aurrekin, eta zen katastrofe bat zeren jendea oihukatzen negarrez. Gela hartan, bakarri ziren oheak, ekarri zuten mahai txiki bat, eta hasi ziren galderak egiten. Poliziak Paris eta Bordelekoa ziren, ez zekiten zeren haiek etortzen ziren gabartan, etorri ziren Parisetik, eta uste zuten zen redada de gran banditismo, edo ez dakit nola esaten zuten, eta gero gurekin han, ez zekiten ze galdetu, nola egin, gainera ez zuten ezagutzen gure bizitza. Orduan, zer egiten genuen, nola bizi ginen, eraman gintuzten deneri Baionara. Baionan bazen etxe bat, poliziaren etxe da, eta han, nola da, argazkiak eta datuak, eta han ikusi genituen jende pilo bat, refugiatu pilo bat ginenan, sartu gintuzten zeldetan, baina orduan ja bildu ginen beste emazteekin, eta orduan gela batean 8 ginen, itxi zuten dena, zeren hor Parisetik eta etorri ziren poliziak ez ziren gelditzen. Orduan, zaintzeko gelditzen ziren bakarrik zerrezak. Eta haiek esaten zuten, itxiko dugu dena, eta gelditu ginen gela batean, leihoak itxita esposekin eta hola, eta atea eta orduan hor gelditu ginen gau osoa, gero ja goizeko ordu bitan edo 3etan hasi ziren deitzen, eta orduan jendea hasi zen ateratzen, eta orduan Mari Carmen atera zen. Biharamonean, orduan Butokailean gelditzen ginen jende askoz gutxiago, eta orduan enteratu ginen refugiatu gehiena eramaten zituzten beste aldera. Eta han ginena, gutxi ginen, baina ez zekiten zer egin. Alde batetik, nik banuen refugiatuaren estatutua, eta gero aurrak frantses nazionalitatea zituzten. Orduan, printzipioz,
bazuten, banuen ja espulsioa, baino gero ezin zuten gauzatu. Juten zirenak, bazekiten juten ziren Espainiara. Eta tortura eta orduan oso beldurtuta ziren. Eta Biharamunean, gabean, askatu ninduten eta asignatu residentzia bat, Morruianen han. Biharamunean begiratu nuen zer zen historia hori, deitu nuen ara, esan zidaten ez zuten inungo berririk, eta hori ikusita pentsatu nuen, hobe, hemen gelditzea paperik gabe, eta eskuteara, ez dakizun nora, eta gelditu nintzen hemen, paperik gabe eta aurrekin.